atzera deitzen naute frantxena. Eneko, askori entzun izan diot lehen mundu gerra izan zela euskararen benetako atzerakadaren hasiera hemen Ipar Euskal Herrian. Zuk lehen mundu gerra eta Euskal Herria liburua idatzi duzu, iritzi berekoa zara edo? Bai, lehen mundu gerra mugarri bat izan zen, baina etzen hasiera eta etzen bukaera izan euskararen gibelatze hortan. Urte askoko prozesua izan zen, eta lehen mundu gerra baino 50 urte lehenagotik Frantziak sekulako lana egin zuen lan ideologikoa herritarrak frantsesteko bidean. Zeren eta egan behar da, oraindik 19. mende bukaeran, Frantziako eremuko herritar gehienek etzakitela frantsesik. Eta orduan sekulak indarrak egin zituztela eskolaren bidez eta armadaren bidez bereziki frantsesa irakasteko, eta baita ere frantses aberriaren kontzeptua sakarazteko herritarren buruetan. Eneko, entzuna dut, soldadu euskaldun batzuk fusilatu zituztela, hartutako ordenak, frantsesez hartutako ordenak ez zituztelako ulertu. Bai, hori nik ere entzun izan dut, baina ez dut aurkitu dokumenturik hori egiaztatzen duenik. Fusilamendu kasu bat izan da, bombardaketa baten ondorioz galduta ibili zelako gauean baso batean, eta hortako postu abandonatua izateagatik fusilatu zuten, ez ordenak ez ulertzeagatik. Eta euskararen kasuan, ze alde egon zen 1914tik 1918ra? Zer aldatu zen, bai mentalidadetan eta baita estatuaren jarreran ere? Gerla izan da bereziki herritarrak Frantziarekin lotzeko bide bat, ez? Euskaldunek gerla egiten zuten kortxikarrekin, bretoiekin, oksitanoekin, frantsesekin batera, etxai komun baten aurka, Alemaniaren aurka hain zuzen, eta ordu arte teorian ikasi zuten etxai bat bazutela Alemania eta denak bat zirela, denak frantsesak zirela, hori ikasi zuten eskolan eta gerlan odolaren bidez aplikatu zuten hori, ez? Eta horrek epe luzera ondorioa izan zuen baita ere hizkuntzaren transmisioan. Eta ildo horretan eragina handia izan zuen euskalduena aldizkariak, ez garai hartan? Gaur egun bitxia egiten dira horrelako izenburuak, ez? Gerla aste, biba Frantzia. Euskaldunak egia da bitxi euskaraz idazten zuten, ia dena, baina erabat Frantziaren aldeko mezuarekin, ez? Euskalduna idazten zuten entzat, Euskal Herria Frantziaren parte zen, Ipar Euskal Herria Frantziaren parte zen, eta Hego Euskal Herria Espainiaren parte zen, eta hori normala iruditzen zitzaien eta onargarria iruditzen zitzaien, eta beraz erabat bat egin zuen Frantziarekin gerla horretan. Nola da posible? Garai hartan batetik etzelako kontzientzia politikorik, herri kontzientzia politikorik Ipar Euskal Herrian, eta bestetik euskara etzelako arriskuan, inondik ere. Eta orduan, gaur egungo begiekin ezin da ulertu duela 100 urte zergatik euskaraz idazten zen Biba Frantzia. Zer gainera aldizkari hau asko zabaltzen zen, ez? Eskualduna zen Ipar Euskal Herrian edapen handiena zuen aldizkaria. 7.000 aletik gora banatzen baitziren, bai. Orduri baduzu? Bai, bakat. Eta bazenekien eskumuturreko erlojua lehen mundu gerrari esker sortutako asmakizuna dela? Bai, ez denekien. Eskumuturreko erlojuak, te poltsatxoak, saltxitxa vegetalak eta kremailerak lehen mundu gerrak sortutako beharrengatik asmatu ziren. Asmakizun hauek dira, 4 urte iraun zuen eta 4 urte horietako egun bakoitzean 6.056 soldadu hil zituen gatazkaren alde on bakarra.